Kaixo, ima naiz, agoraingo Lope de Larrea ikastolako lehen eskuntzako irakaslea eta bulba duen mutil baten ama. Like a bird on a tree. Ildo nagusia. Gizarteak, batez ere komunikabideek, nolako izan behar diren gure generoko adierazpenak, gure sexu orientazioa zein izan behar den, gure genitalek lotura zuzena dutela sexu identitatearekin, argi azaltzen digute. Askotan, komunikabide horietan matxismoa eskutuko plano batean agertzen da, eta ez gure gertuko gizartean soilik, kultura guztietan baizik. Gure lana alde batetik komunikabidetan ematen diren mezu horiek detektatzea eta kritiko aztertzea izango da, eta beste aldetik, gure inguruan ematen diren sexu aniztasun eredu desberdinen bizipenak entzutea izango da. Lehenengo saio honetan ikaslei galdetuko zaie zer den sexu aniztasuna. Eta bakoitzak idatziko du bere iritzia, bere erantzuna. Irakasleak erantzun guztia gordeko ditu eta unitate bukaeran aterako ditu ikusitakoa ikusteko. Ondoren irakasleak jarriko du bideoa zer da sexu aniztasuna, azalpen ulerte erraza, eta ondoren utziko die denboratxo bat ikusitakoari buruzko hausnarketak egiteko. Bigarren saio honetan estereotipoak identifikatuko ditugu eta kritikoak izan behar gara. Bai komunikabidetan, aldizkarietan, etxean, erabiltzen dugun lenguaian. Hirugarren saio honetan helburua izango da udalean auzoan dauden LGBT-rako zerbitzuak zein genero berdintasunerako zerbitzuak ezagutzea. Zenbat dauden, non dauden, nortzu dira dudanak, kaletan ere galde dezakegu. Informazioa jasoko dugu eta horrekin ikastola bueltatuko gara eta antolatuko dugu. Saio honetan, kalean, auzoan, udaletzea jasotako informazioa plasmatuko dute burumapa batean, aurkezpen batean eta horretarako IKT arduradunak, informatikako irakaslea, zein tutoreak erakutsiko dizkie hori egiteko programak. Horretarako emango saio denbora. Saio honetan talde bakoitzak 5 minutu izango ditu bere lan aurkezteko. Ondoren, irakaslea lehenengo saioko kotxe interaktibo aterako du berriro arbera digitalera eta lehen zekitena eta orain dakitena konparatuko dute. Zer da sexu aniztasuna? LGTBI kolektiboko norbait ala udaleko Eusko Jaurlaritzako berdintasun zerbitzuko norbait helara etortzea lortzen baldin baduzue, ba, bere bizipenak, erronkak eta bat kontatzeko, ba, primean egungo litzateke, baina beti ez da erresa horako aukera bat izatea. Ebaluazio garaia ailegatu da eta ni proposatzen dudana da alde batetik autoebaluazioa egitea, eta ikasle bakoitza bere autoebaluazioa egingo du, izan daiteke rubrika baten bidez, eta gero taldeko lana ere baloratzea, hori ditu diotereko ebaluazioa. Egin dezakegu hori trebeko galdetegi baten bidez. Baloratu behar dute, zelan zaitu diren taldean, nola banatu diren lanak, oztopoa topatu dituzten, eta bukatzeko irakasleak ere bere autoebaluazioa egin beharko luke. Unitate didaktiko honetan helburuen lorper maila baloratuz. Eta bukatzeko egindako lanak inprimatu eta pasilotan jarri.